Eta bien bitartean irterako agindua jasotzeko pronto, gizonezkoen lehen txandan arituko diren lau traineruak. Aizeak behera egindu. Eskorik ez, baina lehuntzeko joera hartu diot aizeari. Emakumeen lehiari dagokionez, txanden artean diferentzia oso txikia izan da. 21,7 lehenengoan, 21,9 bigarrengoan, beraz, hutsaren urrengo. Orain 14 kilometro orduko aizea da. Diferentzi txikia, izan dituzte ufada indartsuak emakumeek, ea orain. Orain anemometroa, 12 kilometro orduko abiadura adierazten ari zaigu. Arraunak goian Oriotarra neskak, zorionak Oriotarrei gaurko garaipena lortuta gero, Erne, bai! Hasi da, jaun Andreon, Euskolaren ligari dagokion laugarren jardunaldia. Badakizue lehenengoa etzela jokatu, baina berez gaurkoa laugarrengoa. Sailkapenean zierbena da lidera 23 punturekin, Jaiak hogei ditu, Donostiarrak eta Urdaibaik 18. Hoiek horrezko txandan. Orain, atzoko lau apalenak lanean. Kaletik, San Bertolameu, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Ondarroa, laugarrenetik Santurtzi. 46 Palada, Ondarroa eta Hori. Santurtzi 45, eta Meira 41 oraintxe. Santurtzi eta Orio aurretik sartuta eta nola karmak, Primero zein narrarekin atera duen hori. Angarma. Hau etxegoien berriz. Santurtzi branka aurretik sartuta. Bai. Segi horre, motila! Segi ekartze! Estropada hauek hori ozelako talde bat entzat ez dira errezak. Alegia, horrezko txandan hirugarrenean egoteko moduko taldea helburua eta lehenbizikoan jokatu beharra. Bigarren minuturako eta ezin da hemen, 5 segundo aurretik garri. Pixkanak egin denbora behar da. Bai, Ibon eta Salsamendirekin hitzein dugunean berak ere komentatzen zuen, ez? Atzo horrezko txandan izan ziren, gaur lehenengo txandan horrek ekartzen zuen orduak aurreratu behar, lehen hau esnatu behar, gosaldu behar, eta horrek ere, hori faktore hori ere oso garrantzitsua da. Eta gero, atzoko estropada egiteak, dakarren buruko mina eta eragin psikologiko ere bai. Eta ansiedade hori, estropadan, kompetizioan, kudeatu beharra. Santurtzi metro batzuk egin ditu buruan. San Bertolameu 3 segunduko azerapenarekin da, Orain babesa galduta. Mikel, goraipatu nahi dut, Ondarroaren urte hasiera. Bi estropada erraztik, lekeitioko estropadan garbi esan zegoen urte hasia horretik, helburua mailari eustea batatzean usten badugu, zaldia buruan daukat, posik, bi usten badin baditu oso posik. Eta irutzi ezkero, zoratzen. Hasiera ona egin dute, hasiera ona. Ondarroa eraman dut, ez horrela. Gainerakoak beren kaletan. Santurtzi den ematera irten da, Me está gustando, ¡Atrás! ¡Ay! Bueno, irtera, atzo, irtera honak egin ditu Santurtzik, badiru gero kosta egiten zaiola. Hirugarren lutzetik aurrera, gero ziabogetan ere egin ditu pekatu batzuk. Atzo bai, bigarren eta hirugarren ziabogan, nabar, Pelaio, aurrekalari gaztea, ikasten ari dena. Gabantxa itxuljadak, Ea ba. Arrozko bazak gina, laugarren tostan. Santurtzi eta Orio ematen du txanda gobernatzeko gogoz ditugula. Etxegoie. Bere mutilak banaka animatu. Ondarroa berriz, mugitzen ez duen arostegia Ondarroan, Hankari hor, ematen du hortxe pulporekin, olagarrarekin lotuta daukala. Bankari postua, hainda berezia. Bai. ¡Equipo! ¡Atrás por rebotar! ¡Al suelo! Hau garma entzuten ari gara. ¡Al suelo! Babesa galduta dagoeneko, Mikel. Hortziak zambuluka. Bai. Baina hor, gozatzera bezala egin du izan, gora ez behintzat. ¡Rosa, Orio! ¡Jaime, mira la campeón! ¡Eso es! Santurtzi
Eta hori aurretik, baina 3 segundutan dira dena. 100 metro besterik ez kanpoko balitza bertan dute. Gora dezagun, Samertolameu ontrean, David Costa prestatzailea dugula hor zirdian. Laugarrenean. Eta patroia, Jakobo Gaio, esperientzi handiko gizona. Santurtzi buruari eutxe egiten dira. Bai, oso luze ona egiten ari dira santurtziarrak. Astean zehar, ausakoa dira, baina astean zehar ona etorria dira entrenatzera, Bueno, dagoeneko palizak bilatzen, Amar, hori etxegoien entzun dugu. Ea, Begira Pelaio paladak izente galduta. A ver. Ea asmatzen. Ongi eman dio. Hankanpos ere bai. Bost eta amabi, hori orain bi segundora. Hori orentzat bost eta amalau, Samertolameuri bost eta amabost. Meiak ziabo garri hona egin du. Ondarroari bost eta 18 hartu dio. Samertolameuk oso ziaboa azkar hartu du. Aurre hartu dio hori. Maniobra garaian behintzat. Santurtzik Samertolameuri bi, hori irura, Ondarroa 6 orain maniobra oste. Santurtzeko baturen bat hartu izango du, Hauxe da azterketa, Santurtzirentzat. Orain arte behintzat oso txukunari dira. Eta 3. estropa du, nork esan behar zuen, horiok hemen, lehenbiziko txandan ibili behar zuenik, une honetan, 3. Eta zentsazioak, franka zobeak, poparean man. Poparean hasiera hontan segunduak epilatzen ari dira, Koruñan bezalaxe eta atzo bezalaxe. Ondarroak 11 galdua ditu, Zirte osa. Begira. Hau da eguna, gaurkoa da eguna. Ez du arrazoi faltik, Izaten dira egunak dena alde jartzen dena, eta hor, errematatzea oso garrantzitsua izaten da. Piensa, hijo. ¡Esa es buena! ¡Ahora! ¡Atrás, espalda! ¡Ay! ¡Ahí vámonos! ¡Vamos, Iván! ¡Eso y atrás! ¡Piensa! ¡Oh! Hoy Diferentzia gura doa, Santurtziren mesedetarako. 5 segundu eder. Ondarroa zerbait errekuperatu da, baina 9 da. Eta horiok 5 ditu galdua. Olatuan. Bakarra 2 gehienez. Santurtziren alde. Olatuan dator meira, Olatuan dator begira. Begira. Olatu hartu du. Begira GPS-a. Olatu hartu du. Eta nola gainera. Ze irudi ona nola gobernatzen duen bere ontzia. Segi olatu hau, Bai, ez du utzi. Argi. Buruan jarriko da. Orantxe Santurtzi, Santurtziren erantzuna. Ja, arrantza hona eginda Samertolameus. Abiadura eta, begira, kolpe hobea dakar, gerrikiro hobea dakar, eskarkiro hobea zera. Begira. Horain bestea sartuko zaio, abiaduran behitratu. Hori ere sartu da, 3 segundura urbildu da. Horain horio. Hortxe da hori. Bai, ara. Eta orain Santurtzi. 3 segundutan, hori atzetik aurrera orain. Bueno. Santurtzirentzat orain jazen daune kritikoa. Azkeneko estroparetan 7. minututik aurrera kosta zaio, gaur abantaila hobea izan du, ea nola kudeatzen duten hau. Hori da eskutzen. Orain horio. Azkarra esan du etxego gire gaurena. Begira, nola orekatu den, 2 olatu eder, eta erabat aldatu da txanda. Hor, kanpo da aldera begira orain, aizea bai, baina argialdia du. Bai, eta aizeak ere 14koak eta bai. Mikael gustura nago eta esango zut, arrazoia. Lantza girotzen dau, Lantza giroa. Eta ze gora berak Ondarru urruti bili da, eta hau ere orain 6-7 segundura da. Ja, barruko portuan sartuta.
Ahora peso no. Sí. Santurtzi berriro. Sigue, arriba. Sí. Sotera tartea zabaldu. Sí. Sí. Ondarroa ere ibili da, atzerago. Bai. Atzerago ibili 10 denez. metros, vale. Vámonos. Hola, buena, sigue. Ea lan erditan. Sigue que nos vamos. Samerto Lameuren luzea ona. Hola, buena. Nola? Hori ere etorri da atzetik aurrera. Eta nola hasi da Samerto Lameuren luzea ziago gaun batekin. Askotan ziagoak hori ematen du. Estropadan sartzea eta abiadura. Santurtzi 3 segundoko errentarekin jartzen ditu TPS-ak. Nik hola momentu hontan ezango nuke Hainbeste ezetz. ezetz. Hemen hain da engainagarria, ere mua. Hasi da aurrena, Hasi aurretik, eazmatzen duen, bai, Pelaio bai, baina Zabaltxo aukeran, Zabal, bai. Hori hobeto, Bai, hori hobeto, Zabal xamar baitarek alitzea. bai. Eta ondarru Ateratzen oso ondo. aurretik, Hori jo eta Santurtzi. hori eta Frankak parea. Santurtzi, tostardi bat aurretik. Eta ondarroak jane egin dio galdutako tarte hori Samerto Lameuri. Bueno, denborak Santurtzirentzat 10 eta 11, horiok bat gehiago, Samerto Lameu 10 eta 14rekin, eta ondarroa 10 eta 16rekin. Eta orain, Santurtzik hori bat. Ea ritmoa. Itxagoien, aurre eginez. Orain ikusi nahi dugu Soteraren erantzuna. Bai, eta orain horiok suposatzen zaion, nagusitasun hori, orain atera beharko luke, ez da? Hoita masai paladan. Oain imerdi errutilean. Oain ekarretzea. Zer esan dut, orain egin behar. Antonio. Luze. Begira, hanketik gaur Mikel Izarralde, Atrás, alzate. hori mugitu du, eta Joritz mantendu egin. Vamos allá. Atrás. Estira el final. Nola mugitzen den aurrea Mikel, Enola sartu eta atera. Estira. Santurtzi erantzuten ari da, hirugarren luzean gaur piztuta. Estirar. Primero. Bestetik orain, Samerto Lameu harrapatu egin du ondarroa. Ondarroa urruti ibili da, azartu egin da. Irudipena daukat, irudipena baino ez, ateratzeko, batez ere hasiera honetan. 3. da 4. kale hartatik, hobeto ateratzen ote diren, eta etorri berriz, lehenbiziko pizkaleetan. Aurrea, mutilar. Santurtzik segundutxo bat besterik ez hori. Buena. Atrás. Asea. Joritz Etxeberria, Jon Izarralde hori, Bat, akaba. Eizmendi, hortengo beste nobedaetako bat, Agina, Txakolingilea, Ostolaza, Horrostolaza, Horrezti, pasaren urtean Bermeon, horrein aritutakoa, izaten zetariarra. Zortzi. Izarralde eta Kampo. Zeratzi. Hamar. Buka. Ese mi Santurtzi. Eusten dio Santurtzi. Bai. Se va a levantar viento, Ahora. No me conformo, campeones. Atrás. Bandera nahi ote du? Para, Begira, pizkarrak begira, Mikel, ondo erortzen. Mugitzen, batean. Hauentzat, bandera gaur, Samerto Lameu harrapatzea, eta albadak gainditzea izango da, eta azken postuan lagatzea. Argi antiguako amakina. Bai. Sartzen ari da eta Hortze espaldan gaurko nobedaetako bat, Ibai Porto, aurrekalari gaztea. Hay que rematar a Orio, Equipo, ante grande. Esto es Eso esan, Hay que rematar a Orio. Baina. Ze gauzak esaten diren hor. Bero egin da patroia eta ulertu behar dugu, noski. Han ondarru, begira, han ondarru. Santurtzi nora joan den, 0 kalera. Baina batez ere ondarru, eta lehen ere hori segindu Larrinagak, litekeena, irudipena handik hobeto ateratzen ote den. Eta etorri hemendik alegia lehenbiziko pietatik. Batez ere barrukalde honetan. Cristian Garma. Me están diciendo que el que gana tanda, posibilidad de ganar bandera. Hori polo esan dio. ¡Atrás! Hori da, hemengo... Bueno, azken urteetan gertatutakoa, Eta horrezko txandan izaten da gehienetan bandera, baina izan ditugu usteko. Hor txirakatu anari horrek baldak izuzek bultzada ematen dira. Nola baitere, txandari eusteko modu bat. Hori osartu du Franka aurretik. 100 metro balizara iristeko. Segi lanean mutila.
Bueno, Orio egin behar duena lehenbizi txanda irabazi. Gero pixkanaka gorantzak. Aitu zer esan duen lau aurretik. Zer ari den, Eleran ez geratzeko, atakean. Eta begira, Mikel, babesa galduta, Santurtzi eta Ondarroa pixka bat lehi baldin bada, hor, libratzen dutenean eskolera mutur hori, badirudik gehiago kostatzen zaila. Momentu hona da hori garentzat. Momento bueno. Acabar ya. Laizzer dira, balizan. Marreko askatu du balizarako txegoinek. Abia dira behar da, horrondo sartzeko. Directo. Denboraldiko Santurtzirik onena gaur ari gara ikusten. Ira Ondarroa non da bilen. Baliza, metro gehiago egin behar dira, balizarek izan. Ea aurrekalariak, Orio ekingo dio. Kanpotxi ere bai. Azkar hartzen du arrauna Pelaio. Bai, lehen ere bai. Azkarregi. Baina, konfiantza. Pasatxo, Orio, igual, bai. Pasatxo, gillo. Orio joan eginda. Santurtzi orain Meirak egin duguna, Bai. Kanpotxek askatu du, uste dut propio. Eta Meirak aurrekalariak ere bai. Bueno, Oriorentzat 15 eta 46, 15 eta 48 Santurtzi, 15 eta 51 San Bertolomeu, 15 eta 56 Ondarroa. Orio eta Santurtzi gerlari dagoela. San Bertolomeu maniobratik berriz ongi irten da, Baina Santurtzikoren konpromiso handiko errematatu egin behar du, Luzea du. Ondarroa atzean geratu da. Azken luzean ditugu, Jaun Andreu, lehen txanda kontu. Aizea, 17 kilometroko abiadurarekin ari da jotzen. Eta gero eta laino beltz gehiago hemen inguruan, ez dakigu azkenean aizea altxatuko duen, euri egingo duen, baina badirudi hemen giroa petraldu daitekela. Nik esan behar banu, aizea gehiago arrotzeko edo aizea aldaketa nabarren bat egiteko itxurarik ez dauka. Ekarri aldia bai, marea aldaketarekin, izan da, beti bezala. Respira el agujero. Edo eta ekanda hor, Santurtziaren markatuz. Ekanda esango dugu, zirbenako ekartetik ateratako dutila dela. Leian ere ibili zen. Eta San Bertolomeu hor da berriro, leian sartut. Vamos encima, atrás, primero, acaba. Ja aldiz esan du, Gainean doa zela. Pégale. Argi Santurtzi, ¿Cómo vamos, Javi? Nola galdetu dion Javi Polori. Beira dira Errez atzea, no os levantéis, errez atzea, no os levantéis. Ari da esaten, eleran erraz hartzeko eta buka hartzeko. Arrauna bukatu eta gero altxa gorputza. Sigue acabando, más fácil. Bai, gaur Santurtzi eusten ari da, ikusi. Baina Santurtzi aizeak eraman egin du bosgarren kalera, Norabide aldatu beharko du Cristian Garmak. Denbora baldu oraindik, 6 kilometro falta dira. Orain olatua Oriok. Bai. Ontzi bat, garbi Santurtziri. Bai, tartea zabaltzen orain. Ondarra sufritzen bestetik. Ondarra badaki hemen, lehen txandatik bandera irabaztea zer den, baina gaur txandako azkena da. Hau etzaigu bukatu, Ez. Etzaigun ez bukatu. Momentu txarra Santurtzat, Oso. Orain Santurtzi, bere kaletik sartzeko, norabide aldatu beharko du Garmak, eta olatuak hartzeko aukera galdu dezake. Begira San Bertolomeu, San Bertolomeu Santurtzi pasa eta hortxe da, burukalari.
azken luze honetan Santurtzi sufritzen ari da. Orio 40 paladan dagoeneko. Kolatu esan du. Etxe goien. Bai, begira. Bai, apuru. Bai, begira. Zenek garbi ikusi dut. 42 pala. Garbi ikusi eta ongi entzun. Beitu orain, Beitu orain Galiziarra. Oriok tartea zabaldu du, 5 segundu eder. Azken 3 metrotan sartuta gara. Santurtzi eta San Bertolameroren artean. Burruka Eta handia da. urrezko puntua. San Bertolomeu zelkapenean 11 5 punturekin, Santurtzi azkena 3rekin. Nik esan behar banu, meira aurretik da. PPSak ez du hori baiestatzen, ala dirudi, baina. Txanda Oriorentzat da, Garbi. Txanda Oriorentzat. Orain Santurtzik hartu dugu olatua. Orain hartu dugu olatua, Garmak. Balio handia izan dezake horrek, ikaragarria. Bai, ze olatu hartu duen Garmak, Santurtzik. Bai, horrek seguruenik bigarren postua emango dio, litekena da. Aurretik Orio da. Orio. Hor dator Orio. Bigarren posturako burruka. Santurtzi ematen du. Bai, Orio. Santurtzi bigarren. Bai, Santurtzi bigarren. Bai, San Bertolomeu. Azken olatu horrek eman dio soterari. Alaxe da. Garai honeko olatua. Eta hemen dator Antiguako ama, bai Ondarroa. Oriorentzat 20 eta 45. Salsamendiren gizonek irabazi dute lehenengo txanda. Santurtzik 20 eta 47, gero San Bertolomeu eta 4. Ondarroa. Iragarkiak eta berehala bigarren txanda Zierbenatik. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi, Bizkai aldetik gaur, Zierbenatik, Petronor banderaren 40. edizioa jokoan, lehen txandan Orio azkarrena, 20 eta 44, Santurtzik 2 segundo gehiago, San Bertolomeu 3 gehiago erabili ditu, eta Ondarroa izan da azkena 11 segundoko atzerapenarekin. Eta orain bigarren txandan, lehen kaletik Getari izango dugu lanean, bigarrenetik Lekitxarra, 3. Kaiku, 4. Kabo, baina aurrez guazen protagonisten bila, aurrera Eritz Hernandez. Bai, gurekin da Joritz Etxeberria, Orioko arraunlaria, Joritz, atzoko eguna eta ero gaur behintzat, zuen lana egin dezue. Atzo ez genuen espero olako emaitza izatia, asko sufritu genuen da, gaur egia esan zailena buruai buelta ematia izatea, eta nik uste lortu deula, baina gaur bai ikiarri sufritu dugu. Bai. Ez librego bezalatea da, baina geotan da gorra izatea, azkenian berez aurre aitea espero, edo olako taldie izan da aurre inbergen nuke, errespetu osoz, baina hauek peatu iteia eta beha jentzat gukin jutia irabaztia bezala eta gutzat aldrebes. Azkenean, papelean esan genezake, Oriok erraz irabazi beharko lukela hau, baina gaur adibidez demoraldiko Santurtzik honen ere ikusi dugu, hemen erreza ez dago ezer. Ez, azkenian dana prepatzei urte osoan gu bezala eta errespetu osuak inatea gaurre bai, genekin gukin jungo ziala estropan bilargo gutxinez, eta bi baino gehiore jundia, eta behintzat sufrituztan da aurreateatzia lortu dut, eta gaur hola berkozun. Salsamendik komentatu ziun, Oriorik onena udaren barrenean ikusiko dugula, hori pentsatzen dezue zuek ere? Bai, baino alare oan baino askoz gehiago biltzea espero genuen. Eta fijo gora ingo deula, seitun, edo zein eunetan da konfiantza hartze deunean, olako taldiakin borrokan ibili berrak hau. Momentu zorionak, disfrutatu eginiko lanaz, eta hori, zoriona berriro. Abera, iztona iziateatzen da, hola ere iraztia polita izatea, así que. Barrutik atera zaio, galdetu egin gabe. Ze erantzun egokiak, Aurtenak, bai. Jator Joritz Etxeberria, hausnarketa, sentsazioak eta tristurak eta
oso ederki laburtu digu ze gertatu den txanda horretan. Ez dago garbia gotxeil. Hemen Getariarren nobedadeak, Zelaiaran hanketikor, eta, bueno, mugimendu batzuk baditu, ez da hor beldurrarekin ibiltzen Larrañaga. Ez lau aldaketa egin ditu. Zate baterako aurrekalariak Aurrik Erritxabe, Atzo Aitzol Martinez Baborrean, Igor Gomez eta Jokin Aizpuru Iraola laugarren tostara ekarrita. Iñaki Usiun pasadu laugarren tosta Baborretik estriborrera eta Josu San Sebastian ere sartu da. Eta Lekitxarren artean baita ere Osesta aldai, honek noski zailkapenak, puntu sortak ematen dio konfiantza, honek ere aldaketa desiente. Bai, bos nire kontuetan, Mikel. Baborranketik Beñar Robles, Eneko Atutxa laugarrenean, da Kepa Arantzamendi bosgarrenean. Eta estriborrean sartu dignak, Markel Akarregi eta Unai Ruiz. Bueno, eta hemen albistea. Dragan Silbiu, barruan gaur, lehenengo estropada du eta jarraitzen du hor Jose Luis Kortak bila, berriz ere lehen egunean aritutako espaldakoak ere jarri ditu lanerako. Alegia Ibon Maiz eta Gorka Arostegi hirugarren aldaketa aipatu duzuna, Sorin Dragan eta garrantzitsua Patroi aldaketa. Gorka Barela gaur Atzo Jimenok bete zuen lekuan. Kaboko eskifaia hortxe duzue, berehala komentatuko dugu. Astear da bigarren txanda, bai! Hasi dira lanean. Ea ba. Hasierako txampa dau. Lekitxarra branka aurreti zartuta. Berehala ikusiko dugu, 2 minutuko lan egiten dutenean, konparaketa eginda, Orioren denborarekin eta nola ibili diren, Oriotarrak. Baina karrialdi arriskurik ez da ikusten, gaizeari eta dagokionez. Urrutira orain, belauntzi, ez dakit, lehiaketaren bat izan daiteke agian, baina hor badira, Abranketxon eta bat inguru. Urte garai honetan asko izaten dira. Lekitxarra, Kabo, eta segundu batean lautraineri. Bueno, Kabo ikusten dugu, Miguel, Alfonso Díaz, atzo gaztea trinan ez aritu zen, da beste hiru aldaketa Baborrean, Arkos, eta beste bi estriborrean. Roberto Fernández da Damian González. Lojo ekarri du Kabo, bigarren tosta. Azkenaldian, Lojo azkenek urtetan hankitik ez du, garai batean, hortxe aritzen zen. Bueno, gubeta bitxatu zuten, orain orda apustua. Aipagarria da baita ere, arrobiko jende asko erabiltzen du, baina fitxatu behar denean Galizian, inguruko herritatik Arkos adibidez gaur ikusten ari gara Gabriel, hau Rianxon azitakoa da, Rianxon, bai. Javier García ere, hau beste aldean titular da, eta hori gera. Arranka Barriro! Alberto Miguel Zierbenan, orain ontzierdian, hau Bilaxoanen aritutakoa, eta Bilaxoango semea da, gaur egun entenatzailea dena, Diego Suárez. Anxo Martínez ere bai, beraz blokea lantzen, eta gora begira joan nahi hor Getariar. Rodríguez, Iraola, Igor Gomez, da Jokin Aizpuru Baborrean. Eta mutil guztiei estropadak ematen. Hori kultura oso hona da, baina entrenatzaile guztiak ez dira usartzen, ez dute eskifaia osoa maila horretan ikusten, baina Getariarrak egiten du. Eta ontzi berria, ontziolatik, Amiliberen ontziolatik ateratako modelo berri hori, inor baino hobeto egokitzen duen entrenatzailea dugu Larrañaga. Lekitxarra buruan. Dagoeneko babesguneak alduta, era batena. Bai, buruan. 500 metro hor balizara hurbiltzeko, Santurtzi baino 2 segundu bizkorrago Lekitxarra. Orio baino 3 bizkorrago, txanden arteko konparaketa. Lekitxarra eraman du. Getariar aldakaiku bere kaldearen estriborraldetik, Kabo ere bai. Lekitxarra brankaz aurretik ikustea, oso ohikoa da, oparian ematen dute hauek kolpea, Getariarrak ere bai hortan, ikusiko dugu gaur. Bai, oparean konfidantzan dira egin dabiltzan bitalde ditugu. Begira, beste detailea. Patroiaren arraunaren taborta. Unas Izagirrek eta Xaguak hortxe.
nola daukaten, ez dakit, espadarrakoa edo zinte edo zer den. Zergatikan, nola baitere, ez txirristatzeko puzti egiten da askotan, eta hori bai izaten da, tabortarena entrenatzaileek utzi egiten diete arraunlariei, norberak bere Kirolari bakoitzak, Bai. erreminta, bere gustora. Pilotarien eskuak edo aizkolarien takoak kiderra bezala hasi. eta hori da, berdin. Horre zambuluka, begira Lekitxarraren branka. Ontzi bateko horretarekin doa. Oso demoraldi hasiera ona egiten ari dira Lekitxarra. Eta zelkapenean dagoeneko tartan bia, ateratu. Eta jarrak begira. Bila zenbat joaten du. Bazartzen dioten gorputza arraunetara. Horrenak iestik esan du. Kaiku da orain atzetik. Bueno, balizak gainean, 125 metro, hortxe dira. Santurtzik 5 eta 12koa markatu du, lehen txandan, gogoratu lehen txandan azkenean, hori izan dela garaile, Soteraren aurretik. Konparaketan orain, Lekitxarra eta Getaria, Santurtziren aurretik. Txanda hau azkarra godoa. Jurgen Gorostizak, espero genuen. Barrura. Hori horekin genuen hor, zalantza, baina... Ui, zambuluka eta eldu dio, Baina egin dio, nola eldu dion, Getariko aurrekalariak, laurak balekoak. Laurak oso balekoak. 5-9, Lekitxarrak, Getariak 5 eta 11, Kabok ere bai, eta Kaikuk 5 eta 13. Kaikuren, ziagoa ustatu zait, Kaboren gainera etorri dela uste du. Ba begira Getaria, Getaria eta Kabo, Lekitxarraren gainera etorri dira biak, Kabok ere, obarkatu Kaikuk ere jandio, Erne orain, Lekitxarra eta Getaria. Oparian biak trebeak. Kabo ere ematen du burukara dagoela, Kabo, Koruñan txandarik kaskarrenean egin zuen irugarrengoa. Nabarmen. Baina, atzo txukuri ibili zen, da gaur ere gerlari. Kaiku ere, beste aurpegi batekin ikusi genuen atzo, ea gaur nola bukatzen duen. Lekitxarra olatuen. Oan hartu ikonek. Ze polita hau, olaxe joan da luzea, Arriskoa Kaikurentzat, barela gaur, etxekoa, arrobikoa, patroi lanetan. Begira, Kabo, Mikel. Buruan sartu da, Bai. Patroi lanetan Alfonso Díaz veteranoa gainera. Erne, konparaketan, estropada puntu honetan, Santurtzi, Kaboren denboratan, beraz, lidertzan legoke. Ez du balio, gero Orio nagusitu dalako. Kabo ongi dator oso, Orio, estropada puntu honetan, zazpigarren litzateke. Orio, bukaera izan du, oso ona. Han berrogei paladan. Tarte ederra egin du. Bai, begira. Bizkar hori erreparatu, nola datozen. Kasualitatea izan ote da, Santurtzi laugarren kaletik, eta Kabo orain laugarren kaletik. Bai, kanpoko aldean, gero barruan iruditzen zaik gehiago kostatzen zaio. Ara, bisitari bat ere badugu, Estropada eremuaren atzekaldean, karga ontzi bat, kontenedorez josita. 5 segundo, diferentzia zabaltzen ari da Galiziako ontzia. Getariak 8ko atzerapena. Kaikurekin batera atzetik. Lekitxarrak. Osertza olai bera, nola... Ze harremana dagoen osertz eta... Patroiaren artean. Xaguaren artean. Han hartuko du, begira. Hor jarri zain. Zuluan edo olatu gainean joan, 2-3 palako alda izaten, erritmo. Gaina Kabok eutxi egiten dio. Getaria ari da sufritzen. Getaria 10ko galerarekin, Kaikuren atzetik orain. Horrelako eta Ratu agorri eta segi, mutinak animatu. Begira Kaborena eta begiratu da GPS. Eta olatu txikia da, berez txikia da.
Largo respira. Vámonos, popa. Begira, Mikel, botako dut, Gaurko olatu hau, Koloniakoaren aldean, hau azkarragoa da ura baino, hau hartzeko modua. Ura azpitik pasa egiten. Ura egiten zegoen lapiko bat, bai. Ah, kabo. Hori. Tartea zabaltzen dira, Lekitxarrari 7, Kaiku eta Getari 11, Beste txandarekin ere bai. 7 hori 10 estropada puntu. Ez du askatu. Respira aquí, ahora íbamos. Minuto viral, Listo. Minutu bat, ziabogarako. Berrogei paladan olatu baina. Ahora. Fija largo. Tranquilos este tramo. Harrigarria da, ziabogan elkarrekin ziren ia. Kabo eta Getaria iaiari gabe, 7 eta 11. Honetan Kabo Getariari 14. Laugarren gure horretan ederki ari dira barrantzan. Bai Santurtzi eta baita Galizia. Beno, Getaria nola kudeatzen duen gaurko estropada, Kolunian eta Txomaia osonean aritu eta gero. Beno, oraindik hor dago, Bai. Kaiku hurbildu eta Lekitxarra ere 5 segundora. Iago Davila. Anda, Kabo! Beste eskarmentu duen bat, aurrekalari. Bai, aurten bueltatu, baina balantza egin duntzia, zarrera hortan. Horretik, nahieran jarri zaioz. 10-0-2. Santurtzik 10 eta 11koa markatu du aurre. Lekitxarra ondo. Lekitxarrak lan erditan 10 eta 10. Kaikuri 10 eta 15, Getariari 10 eta 17. Orain arteko apalena Getaria. Ondarroak 10 eta 16, eta Getariak 10 eta 17. Orain brankaz, Kaiku konzio oso bat Getariari, 3 segundo. Estropada puntu hontan, Kabo hori lehen txanda irabazi duenari 12 segundo. Tartea da, tartea. Aizia egonkor, Hogeiti bera orain. Euskotren ligan eta izan dugu fadarik handienak. Bai, emango dugu datu bat. Euskotrenen lehen txandan 21,7 kilometro orduko. Bigarrengoan, horrezkoan, 21,9. Eta lehen txandan, orain, gizonen artean, 14,5. Bera, bataz besteko. Ufada ze momentutan datorren da, ze mesede eta ze kalte, beste gauza. Baina bataz besteko horretan diferentzia handia da, nabarmena. Bestekoa, bera. Eta geuk ikusitakoa baiiztatzen du gainera. Belaontzien bela, begiratuta ere, antzematen da. Leheno puztuago. Ara, Getaria eta Lekitxarra eraman ditu, edo joan dira, nik uste dut eraman egin ditula, Kaiku eta Kabo bere kalearen estriborreko aldetik. Lekitxarra brankaz oso ongi joan da lehenengo luzean, eta orain ere bai, Kabok ez du handitu Ziabogako diferentzia. Ziabogan 8, eta orain ere bai, 8 Kabo Lekitxarrari. Eutxiko dio estropadari, Lekitxarrak, Ola eta ola ez dira milduko. Ez. Santurtziri Lekitxarrak 12, eta hori 13. Kabok, Kaboren diferentzia hor dago, eta Lekitxarrak 4 segundo. Borobilda ataque ona! Eikaso! Buka ekipo! Oase Kabori uberate! Ekarri olatuari! Ekarri! Gazteak eta veteranoak hor batek Eta Kordobila berare. zein ongi egiten duten lan hori Lekeitio. Atera! Luzeina! Gulu bakarrik bestia bizilik! Oase botate! Zer esan du? Itzegin, galoiduna bakarrik. Itxasua sartuko gara! Bigaz gaire terrenuan! Bigaz base! Luze eta aika! Eta maite. Utinak! Luze! Atako ona eta maite! Bigaz darok igarri naio! Bat! Bi, bai Hori zutza! ikusten ari ginen, baina nola laguntzen duen ozertzen. Sinkronizatuta doaz. Hau, gozatu da, ara. Segi buka! Eta Kordobila, bigarnean, Aritz Murphy, eneko atutxa, Koldobik aleniz, eta horra antza mendi espaldan ikusten. Dotore Lekitxarra. Segundo bat jandiote Kabori. Eta Kaikuk eusten dio, Brankaz, Getaria baino 3 bizkorrago.
momentu hontan Kaikuk atzetik izango lituzke Getaria, San Bertolameu eta Antiguako Ama. Lekitxarrak orain une oso hori txarra begira ez esan buru aldi, eta metro gehiago egin beharko ditu, Hemen Kabo. Ababorretik erritmoa markatuz Luis González. Bermeo aldean laude moraldi egin da. Bereak nahi baino gutxiago jokatuta, azkeneko urtean. Bat azkenen urtean bai. Da orain kiloren bat ere irabazi du, Aurrekalaria, besteak beste Iago Davila Mezierbenan aritu zena. Bai. Ia zekeinu egin duen, nolabait ere, izerdi ezakit lehortzeko, Hori da postura dominatzea hori. 2 segundo jandizkio, Lekeitio, Kabori. 300 metro falta dira Aizara iristen. Kontrario txarra egin. Eta ez dakit daturik izango dezuen, baina hemen kai barruan behintzat haizea arro dabil, sentsazio termiko ere zertxoa jaitsi da hemen, itxasoan, ez dakit hor datuen arabera espero dezuen edo haizea gehiago igotzea. Momentuz, une batez 20 kilometroko abiadura hartu du haizeak, baina berriro, ane momentuaren datua, 15-16 da. Argi lekitxarra, Bai. 3 segundu. Alegria bukara! Hemen Getaria. Alegria bukara! Atento biki berriz! Guai! Hori da gaina zatuetu! Detalia, hor estriborrankekoaren estrapuaren gainean hor nola ikusten da txikota txiki bat, antigiroa deitzen zaio. Zergatik, estrapuak buelta hartu ez dezan. Eta hor bestea ikustena, topea, hor nola aipatzen dugun, bi neurri topearenak ederki ikusten da. Argi ikusi da, bai. Horiok, 15 eta 56koa markatu du. Oso ziago ona. Kabok 15 eta 31. Atera zinik, Kabo, Lekitxarraren zat, 15 eta 36. Ara. Ikerretxabe. Esperantzarekin, Getariarrak irabaziko diegu. Momentuz Kaikuk 3 segundu gutxiago markatu ditu. 15 eta 43, Getariak 15 eta 46, aurreko txanda irabazi duen Orioren denbora, Getariak markatuta. Kabo eta Lekitxarraren artean, Ziabogan 4, orain 6 segundu. Eta Erne, Getariak harrapatu duela Kaiku, segundo bakar batera kokatu da. Lekitxarra postera. Lekitxarra bizi dago. Oso bizi. Egira pila nola joten den orain. Kabo gaina zakuta! Segi! Eba, goiaz! Dale! Olatua, Kristona! Luze zoragarri askaini behar digute. Abatxera bat! Izi butila! Segi eskaitzen! Getaria Ziabogan 15 segundora zen, orain 12ra. Kaiku ere bai, 11ra, orain 9ra. Urbiltzen ari da Lekitxarra. Lehen hemen egin dio koska, Kabok Lekitxarrari. Horrein neolatu hartu du. Orio baino, 11 bizkorrago Cabo da Cruz azken luzean 1000 metro falta direne. Zagirre. Kaiku bera ere, Mikel, atzerago ibili da, atzerago ibili denez. Hau ez da Galiziako Kaiku, Asteburu honetan, Jose Luis Kortak bueltatxo bat eman dio egoera. Begira, Kaiku, Getaria bera ere bai, Etortzeko kale hauek gehiago guztan. Buka sendo gora! Sei eskaitzen! Hori lehen txandako garailari 8. Momentu hontan Kaiku ere begira, Lekitxarraren parera zartu da Kaiku. Kaiku airean dator. Bai. Kaiku airean dator. Bikain dator. Eta Kabo hortzak estutu eta uste. Anar begira, Kaikuren branka hori. Bai.
Eta tira! Ez bagatu gora goiaz! Hemen Hau Getaria. ikusita nork esan. Zago, une honetan 8 segundo ateratzen dizkiola Getariari. Ez sinisteko. Bai, baina Getariak ere hartu du. Bai. Bueno, Zoragarria, jaun 2 Andreo. minutu falta. Goza dezagun. Hankaboko gorriak. Kaiku, atzetik aurrera. Ziabogan kabo kaikuri 13. Orain 4 besterik ez. Getaria. Hartu du Getaria. Hartu du lantza. Hartu du Getaria. Nunas. Lekitxarra txandako azkena izango da, orantxe. Laurak ari dira Orio baino bizkorrago, segundu bat bizkorrago Lekitxarra. Norabidea ikusiko nintuzke gustura. Ia bakarren bat kalez kanpo da bilen. Orandik, 100 metro luze falta dira. Ai, Utsi du olatua. Kaiku kalez kanpo. Kaiku une hona izan du. Baborrera joan delako, baina ezin norabide horri utzi. Hauxe baitu estropa ere monek. eta begira kabo. Tak, diferentzia gora, 6 segundo. Orio 8 legoke, Azken 350 metrotan. Segundu bat eman posto! Atento! Getaria bigarren postuaren bila doa, Onatu honekin! Segundo batean 4 puesto. Bai, egila. Ez du gezurrik esan. Orio ere hor tartean legoke. Zionei! Kabo eusten. Zionei! Baina sufritzen, Minutu horri mutilak! Etonto! Gogor fama dute, dana beharko dute. Getaria bostera. Patroien besteena. Beste gezur klasea. Minutu erdia, minutua falta denean. Bai. 200 metro. Aurrena gazte dio. Lekitxarra orain sufritzen. 10 segundoko galearekin. Erne, Kabo Kori hori bost. Lehen txandako garaiari 4. Como esta! ¡Tú vas ahora! Getaria de hor datorba. ¡Tú vas hasta dentro! 3! Hemen da Kabo. 5! 6! 7! Hobetu egin Txanda dute, kabo. Txanda kabo kera mango Hobetuko du. dute gainera Orioren Kabo, bai. denbora. Erne Getariarekin, Getaria asko hurbiltzen ari da. Kaborentzat txanda, bigarren postuaren bila txanda honetan. Getaria, bai Kabo! Kaiku bigarren. Ea bigarren. Kaiku, Getaria orain. Getaria. Eta Lekeitio. Bai Lekeitio. Orio, 4. Eunenekoak errepasatu behar dira, baina Kabok momentuz denborarik onena. 20 eta 28, Kaikuk txampa jo eta azkenean bigarren, 20 eta 42, 20 eta 43 Getariak, aurrez Oriok 20 eta 44, gero Santurtzi, Lekitxarra, Samertolameu eta Ondarroa. Iragarkiak eta berehala, ohorezko txanda gogoratu Petronor banderaren 40. edizioa dugu jokoa. Agurterdi berriz ikusentzule zareten guztioi. Gizonezkoen lehian bi txanda jokatu dira Zierbenan Petronor banderaren bila, momentuz Kaboko gorriak dira azkarrenak. 20 eta 37, Kaiku bigarren, 3. Getaria, 4. Orio lehen txandako garailea. Santurtzi demoraldiko estropadarik onena eginda 5. Gero Lekitxarra, Samertolameu eta Ondarroa. Aurrera protagonistekin, Eritz Hernández. Bai, gurekin da Alfonso Díaz, Kaboko patroia, Alfonso, parabéns. Bueno, cuéntanos, ¿cómo habéis volado en ese segundo largo? La verdad es que ha sido espectacular. Hemos hecho una regata muy completa. Hemos llegado a jugar con ellos en la primera, pero el segundo ha sido volar. Hemos cogido olas y nos fuimos. Creo que hemos roto ahí la regata. No son las olas de A Coruña, que ya tenían casi 2 metros, pero estas olas también son, no sé, muy rápidas, ¿no? Dan mucha velocidad a la trainer. Sí, es ola más redonda, mucho más navegable. En Coruña te la rompía el viento, era muy cerda, no eras capaz de navegarla. En esta sí, la cogías y ibas con ella navegando un buen trozo. Ayer primera tanda, acabasteis aquí. Hoy segunda tanda, también acabáis aquí. No sé, aquí me acabas de decir que de aquí en adelante a soñar, no sé. Sí, soñar soñamos siempre. Ahora si sopla un poquito más el aire, nunca se sabe. Pero bueno, nuestro trabajo está hecho en segunda tanda y todo lo que venga
que venga. Sabíamos que Coruña no salimos contentos, pero sabíamos la realidad de Coruña, que no era nuestro lugar, y nada, pelear poco a poco por seguir adelante. Y a ver, esta es la felicidad de Cabo. ¿Cuál es la felicidad de Cabo? Gracias, parabéns y a seguir. Ya los ves, están locos. Agradecerle todo porque son un equipo espectacular y gracias a mi mujer y a mi hijo también. Hau zeruan dira, Justu da. Jatorrasko, bai horixe. Bideiatzeko aldarte hobea da, eta maitza hobea da hori. Bai. Hala da. Kanpaia jota baino hobea. Bagoaz orain horrezko txandarekin, lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Urdaibai, hirugarrenetik etxeko trainerua Zierbena, laugarrenetik Donostiarra. Eta eskifaiak azpimarratuko ditugu, Hondarribiari dagokionez, badira, nobedadeak bi bandetan. Bai, Baborrean Xabier Irigarai sartu da, beste Xabier bat, azkeneko urte hauetan ari den lekuan, Xabier Etxebeste gaur lehorrean, eta estriborrean sartu dena Eneko Iridoi, estribor espaldan Gorostiaga bosgarrenera ekarri du, Adrian González laugarrenera, gaur Xabi Ormazabal lehorrean geratu. Bigarren kaletik Urdaibai, eta oso kuadrilla sendoarekin, hankekoa, Ababorren aldatu du gaur Kaionda. Kaion, baina hirugarrenera ekarri du, Unanue Zabala eta Oje da, Bahor espaldan, eta gaur estriborrean nobedadea, Etxaniz, estriborre espaldan sartu dela, atzo Iker Pascualek bete zuen tostan. Eta etxeko traineroari dagokionez, Zierbena liderra da, gogoratu 23 puntu ditu zelkapenean, eta atzo rotazioak egin, eta gaur esan daiteke ontzirik indartsuena edo bere gustokoena jarriko zuela. Eta izenekin hasi aurretik, Mikel, aipa dezagun atzo esan dakoa, Dani Perezek kuadrilla zabala eta oso lehiakorra duela. Patroia aldatu du, horra Borja Gomez eta Baborrean sartu dira. Carlos Palazuelos, hanketik, Baborra hanketik. Julian Villanustre bosgarren tostan. Estriborrean, Gerrian Efren Sánchez eta Marcos González. Eta Luis Mibillar, Baborretik, Estriborrera ekarri. Eta hemen Donostiarra, atzo erakustaldia eman zuten etxean, eta egia esan honek aldaketak baditu, eta gainera gogoan dut Arrieta, joan zen, uste du, joan zen denboraldian, bai, 19-25 garaipena lortuta, nolako adierazpenak egin zizkion Sara Gandara lankideari, eta gaur ere eman di aukera. Hori da, bosgarren tostan sartu da Arrieta, Alejandro San Jaime, bosgarren tosta, baina Baborrean eta argi aurrekalari aldaketa. Atzo Hartzailusek bete zuen tostan, Adrian Meizoso gaur arraun motzarekin. Galiziarra, mutila, ea ba. Urdaibai agindua, itin bat ziatzeko. Pixka bat gehiago eskatzen diote Aranberriren taldeari. Atento, atento. Zuzenketa da, Miguel. Luis Mibillarrek atzo arraun ez zuen egin. Erne, pronto dira. Ea ba. Bandera txuria goian. Bai! Hasi da ba. Zierbena bera. Atzen atera dena. Erreferentzia Kaborena da. 20 eta 37. Ea zer gertatzen den. Ez dauka aldaketa itxurarik eguraiek, Zailkapenen nagusian gogoratu, favoritoen lehian Zierbenak 23 puntu ditu, Hondarribiak 20, Donostiarra eta Urdaibai 18. Atzo estutu galanta hartuta, Bai. Ezken luze, zora garri nintzen. 43 paladan, Bou Bizkai. Mucho viento, largo. Hemen Hondarribia. 42 paladan, ama Guadalupeko. Hemen era guztietako burruka dugu, uretan indarra mentalki ere bai, eta eutxi eta eman egurra. 41 paladan Zierbena, eta Donostiarra. Erriko basuenean momentu. 40 paladan. Orioren ligaziera apala ikusita, esan daiteke, lau hauek ditugula ligako indartsuenak, eta lehian koroaren bila sartuko diren. Momentuz lau honenak, emaitzei dagokionez, begira txanda eta errendimendu aldetik ere bai. Bueno, Urdaibai buruan jarri da, eta hau, aurreko bi estropadetan ez dugu ikusi. Lau, bost, sei, zazpi, bai! Aizea, azpaldiko partez, 20 kilometrotik gora, 22 kilometro orduko. Bai, baina txanda hau azkarrena, Bai. Bandera hemen dago, bandera hemen dago. Chavales, ya tenéis buena inercia. Empieza a
respirar. Rema. Zer, arrankatu, oso esanguratsua, Saltar, toca. Arrankatu orain, lanera. Rema. Urdaibai, segundo bakar batera Zierbena. Rema. Ordu ze Hondarribiaren franka. Gero Hondarribiari kanpoko ziaboga, lehenago etorriko zaio, baina une honetan estriborrek eta oso urruti ikusten dute. Asko oso engainagarria da, batez ere arraunlarientzat. Vamos a sacar pecho. Y he de acabar de meter proa. Pa quitar el Zer freno. Castrillo nanketa. Bai. Azken aritu zenean, urten bultatu horretik, maztako ikusi genuen. No rebotes. Remata, remata. Y segundo, Bermeo, Zierbenarekin ordu. Leia, baina pitzegi botan dira, lautraino. Tira txarrak. Begira ontzia, nibelean, Ia palantzarik ere. Vamos a marcar diferente de rematar. Vamos a meter proa. Kamarero. ¡Mete proa! Tosta trukatu esateko biagoe. Ia gainera, Vamos, olimpiarreratik remare. datozenak edo asko landuta dena tosta eta olimpiarrera ere bai. Ea, Zierbena begira, etxeko trenerua eraman egin aldu edo joan egin da, Mikel. Zer erantzun behar dugu, Ez Hau dut uste ezagututa, eramango zuten. nik ere ez. Nik ere ez. Oan nahizeak zerbait gora egin du, Zer dan, gure taineruen txikitasun hori ez da, Ibon, hor dugun bisitari horrekin konparaketa egin da, Arkestio balantzari antzeman. baina hor marinelonak izango dira, baina gure pentsa. tainerutan ere bai, Ibon. Bai, marinelak horre eta harrituta geratzen naiz. Lagun oso gutxi joaten dira. Bai. 15 lagun igual. Gutxik eta datorren. Biziketa eta motortxoa ere bai, ibiltzeko punta batetik bestera. Ara, bueno, segundo bat, Ira Donostiarra, Bai, 4 segundo laura, kanduta. eta Hondarribia segundo batera, Zierbena orain hirugarren txarra. Gainera ere dute Donostiarra, kanporantz, bereziki airoso dabilen treneru badela. Mikel, liderra, Zierbena, beste egun batez, hortxe, estropada buruarekin. Bai, Leia, Orain, Leia. une oso gozoa Hondarribiarentzat. Erne, balizak urbi, 100 metro pasatxo. Ahí va la ola. Acaba. Terrible. Orain artean nekitxarrak egin duenena, 5-0 txanda amaieran, azkarrena kabo, 5 eta 11, horre referentzia. Katamaranetik ikartutako irudian, gainero egusten dira pare-bare, pizina batean, igerileku batean, leuek emezela begira orain. Hortxe, Ea, movimientu ederra. Sartzen aurretik nor? Hondarribia bera? Hondarribia bera, Urdaibai parean, Volta hona Orain Hondarribia? Zierbena eta Donostiarra ere bai. Ateratzen, Hondarribia aurretik, Bai, tosta bat, izango dugu. Tosta bat aurretik berdea. Bai. Lehenbiziko pikaletatik. Bai, Hondarribia aurretik. 5-0-6, Hondarribiak, 5-0-7 Urdaibai, 5-0-9 Donostiarrak, 5-0-9 Zierbena. Hortartean lekitxarrak ere, 5-0-9 markatu. Aizea gora, 25 kilometro orduko. Aurreko txandan ez dugu ikusi txanda osoan hori. Begira, hor Urdaibainen aurrea sartuta ikusi dugu, Hondarribia olaturen bat hartua izango da. Bai. Hondarribia olaturen bat hartua izango da. Ara, Baina Bermeok ere bai, Bermeok begira, Bermeok hartu du. Hondarribiak segundu bat orain. Urdaibai hiri, hemen dira berdeak, Zierbena irura, atzetik Donostiarra atzoko garailea. Bermeo, etorri da gora, Hondarribiarekin hor da. Urdaibai buruan jarri da, Bai. ¡Largo y sigue! ¡Largo y sigue! ¡Remata, Estivo! Zierbena bizko. ¡Largo y sigue! Orain urdina. ¡Mantén, Urana, mantén! ¡Al suelo! ¡Al suelo! Roskatxoa, Orain Hondarribiak. Batu berean. ¡Esta es solo buena! ¡Va! 5 segunduko galera, etxeko traineruaren Zierbenaren. ¡Sigue largo! Aldapan bera, bizkor Bermeotarra, bizkor Hondarribiare bai,
Donostiarra hortxe mugan, Bai. Erne, estropada puntu hontan Kabok egurra eman du, eta orain Kabo bigarren alitzateke, Urdaibai, segundu bakar batera Kabo, Hondarribia bira. Bakoitza bere kaletik Donostiarra etorri da. Donostiarra, horren kaletik irugarren etorri da. Argi Urdaibai, orain, Argi Urdaibairen unea. Urdaibai, hau. Hau du, bai, begira nola doan. Guakalean eta, Treneru hori gainean doa. Hau ere bai. Bia gainean. Eta jefe zauritzen ez denez, aurkariak ere bai, baina urruti. Ziertena zeira, Donostiarra amarrera. Beste bat, arrautza hundia egiten. Hondarribia, eusten, erantzuten. Orain jarriko zaio Hondarribiak, Estamos a la par, Aprovecha igual. Urdaibai gainean, Uste dut, txanda txikitzen ari dela. Orain, dela unea. Eta gainera, Kabo legoke bien. Urdaibai, Kabo, Hondarribia. Hau du olatua, Hau du olatua. Hau da estropadako momentua berda, Hautsi du txanda, 8 segundo. Gainean doa. 10 delante. Bai, gainean doa. Handia eman du Urdaibai. Sigue largo. Zierbena, 11 segundora, Aldameneko kaletik. Ahí vengo los tunetis. Hemen berdea. Nola bizi duten egoera, hau berde. Giro, ahí aquí. Estropada, itxura bikainarekin jarri da Bermeotarrentzat. Kontuan hartuz gainera, bigarren txandako garailea Kabo, Hondarribiren denbora hobetzen ari dela. Eta segi egiten du Urdaibaik, zera egiten, Estropada txiki. Calma. Rema. Hau da gurra hau. Ziabogan Hondarribiak Urdaibiri segundo bat. Orain, 12 segundu Bermeotarren alde. Antonio Oliden zenak, zan beharko du badau zer esaten zuen, treneru ondo zegoenean, destruktorea bezala zirkoan. Zierbena, mazazpira, Donostiarra hogeita batera. Hori dira, egun beltza. Donostiarra une honetan, azken ezagun litzake. Eta Zierbena, 7. tokian. Hori horren demoratan edo. Karagarrizko astindua eman dio gaurko lehiari Bermeoko kuadrilla. Ez da zerra izango Iker Zabala. Honetan lider izango litzateke. Lider Hondarribiarekin batera. Karate prest. Lan erditan Kabo Kamar 0-2. Bai. Bederatzi eta 55. Ea esponda. Bai. Arazorik gabe hau ere. Tarte handia. Anela dio. 9 segundo. Orain Zierbena. Lan erditan 6. Santurtziren kronoan, 10 eta 11. Zabaletik, pixka bat Donostiarra. Donostiarra 11. izango litzateke. Getariarekin berdinduta, 10 eta 17. Lan erditan. Zer den, arraunketa. Atzo dotore eta gaur hemen bekaldean. Beste faktore bat ere bai baitaukagu, aurreko bi estropadetan izan ez duguna. Estropa da, errekuperazio tarte gutxirek. Bai, hori normalean, indartsuren alde izaten. 12 segundu eder ditu orain Brankaz kudeatzeko Bermeoko kuadrilla. Gogoratu, Kabo bigarren alitzatekela. Hondarribia baino 6 segundu bizkorrago Kaboko gorria. Eta noski, hor tartean sartuko dira Lekitxarra. Santurtzik ere egin dezake arrantza politan gaur. Bueno, gero Orioke irabazi du, bere txanda baina urruti geratuko dira gero zelkapenea. Hemen kolpea ematen ari dena. Urdaibai. ¡Solo tírate! Kaio, etxeko sofan dagoela, zeinen erraz, Hori izaten da, ofizioak egitea, arraunean nekatu zerrendituz, baina erosotasuna edo, nekea menpean hartuz.
Jabogan Urdaibaik Hondarribiari bederatzi, orain beste bi, ¡Vámonos, ¡Así, Lua! ¡Vamos, Larry, acaba! Joseba Amunarrizen bezua, atzetik bai, baina ere ligako txio horrekin. Argi, gaur lider bukatu dezakegu, hau luzea da, eta bai. De aquí hacia Boga tenemos un líder de Etxekoek ere hori kudeatu behar dute. Behin-behineko sailkapenean lekitxarraren atzetik dago, 4 segundo kotartean Santurtzi eta Zierbena. Eta Zierbenak badaki hor 2 puntu dituela jokoan, sailkapenari begira oso garrantzitsuak, lidertzari eusteko. Beste gauza harrigarria, patroiak, Mikel, begi utxez, gaurko giroarekin, trabeskako izaurekin bere kaletik zuzen. Nola eusten dioten. Aizeak indar hartu du orain, 21, 22, 24 kilometro orduko. Nos jugamos el segundo puesto con Cabo, 11 puntos son buenos hoy. Egia galanta. Hor baina eman dio mezua, garbi. Oso azparra hori. Beste segundo txoba, Amabi. Ona! Zierbenak ere asko galdu du eta kosta ingo zaio, orain errekuperatzea. Zer esan dion, claro, ez da, gezurra Josebak esan duena, orain Ama Guadalupekoa eta Pau Bizkaia abiadura berean doaz. Poparian hautsi du, bigarrengoa. Eta Poparian hautsi du bere txanda baitaren Kabok, hortxe, bigarrengoan. Atzo Donostiarrak egin zuena. Ez olatu bakarrean, baina olatu bat hartu, olatu horrek abiadura ematen du, zertarako? Olatua usten denean, olatua utzi, ondoren datorrena hartzeko, beste abiadura, beste inertzia batak arrontzia. Kaboren denbora da orain. Ongi Joseba Amunarriz, behin eta berri izan, beno, bandera zaila zeukeago. Utzi Urdaibaik eramango ditu gaur, 12 puntuak eta bandera, utzi, baina gu guazen bigarrengoaren bila. Eta gaur, Mikel? Donostiarrak momentu honetan San Bertolameo eta Ondarru gainitu ditu, baina gaur gauzak horrela bukatzen badira, 3 puntu bakarri bilduko lituzke Donostiarrak. Eta giroak aparteko aldaketarik gabe. Egin duena zertxo bait gora, 3. txanda honetarako baina. Gauzak horrela, Santurtzik gaur ies egingo du azken postu horretatik, hor tartean ontzi asko daude. Ea bukaera. Bukatu arte, lehia zabali dago. 100 metro. Azken Ziaboga, 12 segundoko errentarekin. 4 traineru Bermeotarren alde. Oso urruti, Donostiarra. Segora bera, Donostiarra gaur hasiratik, Atzo eta Koruñan irtera bikainak gehiago etzan ez. Hor movimentu handia da, argi Ziaboga eta horreko Ziabogan. Bai, 15 eta 22. Hori 8, 8 segundu. Lehenbizikoarekin. 11 eta 23 Kaboren atzetik Hondarribia. Oso finkatuta postuak txanda honetan. Zierbena orain, 20 segundora, Lekitxarraren atzetik, Lekitxarra Zierbena baino 6 bizkorrago. Eta Kaikuk oso bukaora ona egin du, eta Zierbenak segundu bakarra bat du, Kaiku baino hobeto bere alde, segundu bakar bateko altxora. Erne, 10 segundukin ekin dio azken luzeari, Bermeo Urdaibai. Listos! Ahora! Goita mazazpikala da, Bermeo, Hondarribia. Eta hasi da olatuak hartzen, Ea ba. Esta es la hora! Ahí va, por ahí va! Hondarribia gara hartu dezake, Bai, 10 segundora da. Nik azkar ikusten ditut hau, Mikel. Ba, oso azkar. Horrentxe gainean. Oso azkar. Orain, Hondarribia, Kabo baino 2 bizkorrago. Bigarren postuaren jabe da une honetan, Hondarribia.
Eta berdina esan dezakegu, Zierbenaren inguruan, Hor Zierbenak segundo gutxian. Zierbenak orain pentsatu behar duena da. Lidertzari eusteko. Gutxienez lekitxarraren denbora, gainditzea izan behar da Zierbenaren helburua. Donostiarra, une honetan, 11garrena litzateke, Samertola Meuren atzetik. Nik uste dut hor kanpokaldean aizea ere, orain begiratzen dudan bakoitzean anemometroa, 20 gora dabil, orain 23an. Han bestea, begira. Honen GPS-ari begira, 14 segundo, Hondarribiari. Begira, Zierbenak ere hartu du eta lekitxarra gainditu du. Orain Zierbena, behin-behineko zerkapenean 4garrena litzateke. Solo pisar, Gentza. Pisa. Bai! Nola ariote dira gozatzen hor barruan. Hondarribiak gaurkoaren hasieran atarian Urdaibi baino 2 puntu gehiago zituen, bigarrena baldin bada, bukatuko du eguna aurretik, sailkapenari begira. Urdaibai, hori erakustaldia Bermeotarrena. Agertu dela, Urdaibai 4 aldiz irabazi du Petronor Bandera gaurkoa, 5garrengoa izango. Zalantzarik bazuen agertu da. 5 bandera ditu palmarezean hemen hori joz, eta pasa izan Pedro, bederatzi. Toparian berriz oso nagusi Urdaibai. Hondarribiak Cabo da Cruz baino 4 bizkorrago konparaketa. Eta erne, Zierbena orain Cabo eta Kaikuren denborak ez ditu hobetuko, eta Getaria eta Lekitxarre hortxe ditu, Lidertza kolokan du Zierbenak. Hondarribia atzetik eusten, uinetik gora. Bai. Protagonistas! Rema! Burua erabiliz. Rema! Última ola, listos! Hori da Minuto Juana. y medio. Dale, Andrés, dale. Bermeotarrak ikusita, eta gaur bi hitz eginda bere entrenatzailearekin, bai somatu dugu No va a cortar. konfiantza. Más atrás, Carlos Manuel. Rema! Taldearen nolabete sendotasun hori, ez da? Etorriko da gure ere bai, bost atzetik ekin diolako. Bai, baina etorriko da gure momentua. Hemen da momentua. Campeón. Barrisi! Ziabogan, azken Ziabogan, 3garrengoan, Urdaibiak Hondarribiari 10. Orain 17. Rema! Dena barrura. Eta Zierbenari ia minutu erdia. Donostiarari 36. ¡Luis atrás! Adierazia da zuloa. Hor Zierbena. Último minuto, prepárala. ¡Una! Zierbena, zailkapeneko 7. postura eroriko litzateke gaurko lehiari dagokionez, eta zailkapen nagusian 3. postura. Hondarribia eta Urdaibairen atzetik. Kolpe handia mai gainean, Bou Bizkaia, hemen da Bermeo Urdaibai. Bukaera handia, erakustaldia eman dute Bermeotarrek. Petronor Bandera, etxera eramango dute. Bai Urdaibai, 24. Hondarribia, ia 0 kalera ertzera etorrita. Oraintxe Bermeo, Garbi bigarren, lider! Liderra izango da Hondarribia, gaurko 2. postuarekin, 20-22 Hondarribia. Kaiku 4. Oraintxe, bai Zierbena, 28 segundoko galerakin, 6. gaur, eta zailkapen nagusian, 2. tokira. Urdaibairekin, bai Donostiarra. Egun beltza, Donostiarra. Donostiarra gaur, 11. tokira doa, azkena Ondarroa, zailkapena, hankaz gora. Ze esfortzua, ze posa, Bermeotarrena, eta zaplasteko asko gaurko honetan. Hondarribia ere dotore, 2. gaur. Lider Hondarribia, Eta lider berria da. Lider berria. Estropada handia ikusi dugu. Eta estropada eremua ez da izango, Euskal Herriko kostaldean dugun elegantena, baina ikusi duguna ikusteko olatu lekua da, bai. eta hemen jokatu egin behar da, eman egin behar zaio,
Eta gaurko honetan, bermeotarrek egundoko arrantza egin dute. 20, 14 eta 20. Urdaibai nagusi. Bigarren gaurko egunez, Hondarribia, 18 segundora. Eta honi esker, lidertza. Oso leia ona egin da. Azkenean Zierbena, Kabo eta Kaikuren atzetik 5. kokatu da. Hemen pantalla gora eta bera, Zierbena eta Hondarribia. Zailkapena 31arekin dugu. Zuzendu egin baitute eta Zierbena Getariaren aurretik. Hori da. Eta honek ekarriko dio Zierbenari lehen postua, irabazitako jardunaldiari esker, Eta gaur hor euninekoak zuzendu eta gero 5. jarri dute, 5. jarri dute, eta puntutxo horrek urrearen balioa du. Beraz, Urdaibai nagusi eta Bermeotarren patroiarekin Eritz Hernandez lankidea. Bai, Urdaibai nagusi, eta gu bere patroiarekin gaude, Gorka Aranbarri pozik. Zalantza bazegoen edo ez dakigu, baina Urdaibai azkenean hemen dago. Zalantza jarri nahi digu, baina hemen ez dago zalantzaik. Ekiponek beria iteunian badaki azkar ibiltzen, eta gure rivalik handiena baki utandan dazkaula, baina nik uste rivalik handiena gure burua dela. Eta Euskadiko txapelketa eta gero jarraitu deu, lan honak egin ditugu, baina konpetitzeko garaian egitazko konpetizioa zianen, dudak ez, dudik ez dagoelago, baina ez dugu gure nivelik barranketa egonena bilatu, eta gaur bai. Horta ateagea, guria bilatzea eta untzila bea espresatzea. Estropadari dagokionez, bigarren luzean apurtu dezu edana, lehengo ziabogan Hondarribia aurretik sartu da, baina bigarrenean 17 segundu atera diozue, olatuan etorri zeate ez dakit, nola ikusi dezu patroi bezala? Bai, ziaboga eman da gero hankapon asko markatzezun. Baina hor espigoiak zikin dutezun, hori pasadeu, baina azpin genamakin, olatu bat, eta behinak garbia paseganen igualagin etorri barroaino. Eta olako bat hartzeanen, zuku batea, eta horrekin bizik egeo, errentetatik bizi. Zan biharra dago, orain erlaxatu beharrik ez dagoela, hemen gauzak berdinduta daude, lehen bandera da Urdaibairentzat, batzuk gehiago esperoko zuten agian, baina hemen erlaxatu ez, eta aurrera jarraitu beharra dago. Bai, ez dago, dudigan esatean bezala hasi bakarrik ingea, baina honeia martxa hartzeunean ez da gelditzen, eta hortxe gaude. Uste lideragatik puntu bateak gatu gehala, eta esatiz duen bezala, berriz honek eman behar digu indarra, entrenatzen berdinakin jarraitzeko, eta albalima da, oandikan zuku gehiago atatzeko. Momentuz disfrutatu eta astindu gogo askorekin bandera hori. Hori da, eskerrik asko. Gorka Aranberri posik da, talde osoa posik orduzue, Zabalare, Irrifarre, Garbia, eta, errepasa ditzagun datoak, euneneko garrantzitsuak izan dira hemen, Zierbena eta Getariaren artean 18 Zierbenaren alde, eta hoiei esker, Zierbena 31 punturekin da goian Hondarribiarekin batera. Eta horregatik zuzendu beharra daukagu, une batean esan dugu Hondarribia lidertzela, baina zuzenketa hori egin dutenean etorri da, bideo finisharekin aldaketa, hori da. Eta orain bia dira 31 punturekin, eta euneneko horiek Zierbenaren aldeko bihurtu dira. Eta puntu bakar batera Urdaibai. Hau da gaurko sailkapena, 3. Cabo da Cruz, 4. Kaiku, 5. Zierbena ikusi zetarte txikia, Zierbena eta Getariaren artean, 18 eunen, gero jarraian Orillo, Santurtzi, Lekitxarra, Samertolameu, Donostiarra, atzo Garaile eta gaur 11. Eta Ondarroa 12. Eta sailkapen nagusian, berehala izango duzu pantailan, Zierbena eta Hondarribia 31 punturekin. Baina Zierbenak irabazia du jardunaldi bat, horregaitik lidertzan izango dira, eta puntu hoiek baita ere, 31 Hondarribiak, bigarren Urdaibai 30ekin, hortxe kokatu da, Getaria 4. 23ekin, Getaria gurrengo estropa da, erlojupekoa Bilbon, 4. tokia izan da, horrezko txandan egingo du. Kabok pausu handia gora, 5. 6. tokira joan da Donostiarra, gero Orio eta Lekitxarra. Eta bekaldean, Kaikuk Arnasa hartu du, 16 puntu, Lekitioren parera etorri da. Ondarroak atzera, orain 12,
eta Santurtzi eta San Bertolomeu ditugu 8 punturekin, hortxe, zein joango azken postu horretara, hori kolokan, luzea izango da leia hori, baina Santurtzik gaur nik uste erakutsi digula, eta erakutsi dio aurkari zuzenari biziri dagoela, Ibon. Hori da, hori batetik, Mikel, eta azpimarratu nahi nuke iziaren datua, bukaeran gora egin du, Bai. 20,8, eta, bueno, hortik ekarri da, esate baterako bat Donostiarrak eta nola amildu dire. Iziak bukaeran gora egin du Euskotren Ligako maila berdinetan. Bueno, bere alazari banaketa, baina estropadaren gakoa ikusi behar dugu momentu kritikoa. Lehen ziaboga egin eta gero, hor egurra eman baitute Bermeotarra. Hau da momentua. Bai, Ikusi, esan nahi nuke, Mikel, hori begira. da. Olatu bat lehen aipatu duguna. Olatua hartu egin du, bat, eta olatu bakarrarekin ez du egin. Aberria, Ez. Olatu horrek abiadura Baina ematen du. jarraipena Gero izan zuloa du etortzen gero. daren abiadurarekin. Bai, hortik patroiek olatu luzea esaten dutenean gaurko olatu klaseari. Kontuak ateatzeko. Hondarribiak lehen ziaboga eginda, segundu bat azkarrago egin du hor, eta errentarekin hasi da. Eta luze horretan, Urdaibaik 10 sartu dizkio Hondarribiai. Begira traineru hori, nola datorren. Azkar, aurrea sartuta, begira, hori izaten da, Mikel, erritmoa altxatuta, une honetan 40 paladan. Eta motorra Olatu berdina, topera. Bizkarra bota, Patio garbi-garbi. guztiak oso egoki. Gogor eginda, eta patroiari obeditu besterik. Nola dakarren gorkak traineru. Hor hautsi dute, eta gero jarraitu egin dute, tartea zabalduz. Lan erditan, Hondarribiari 9, eta bukaeran 18, bikoiztu egin dute hori. Baina hor joan dira. Hor joan, hor hautsi, atzo Donostiarrak egin zuen, gauza bera. Eta orain saria jasoko dute. Lan honak izaten du gero ordaina, gehienetan mentzat bai, eta Urdaibaik gaur Petronor bandera eramango du etxera. Aurrez, Zierbena lidertzan denez, eta hau ere txalogarria da. Dani Perezen agindutara, Zierbena liderra da. Gaur amaierako azken kolpe horretan, Getariaren denbora hobetu dutelako. Hau entzaten saria oso ona da, hiru estropaden ostean, etxetik lider ateratzea. Balio izugarria du, esoa gora, Euskolabelen elastikoarekin. Gaur baldintzak kaskarragoak izan ditu arraunerako eta Donostiarraren inguruan egin nuke komentari bat. Hiru estropadetatik bitan Koruñuan eta gaur, haizea kontra izan du, eta hortik ulertzen dut, nik, 20 punturekin, 6. lekuan egotea. Esan daiteke, banderetarako leia bizian dagoela, baina liga irabazteko 3 aurkari dauzka, 10 eta 11 puntu gehiago dituztenak. Batek egin dezake huts, baina 3 ez dute egin. Ez zait iruditzen bintzen. Ipagarria, gora ipagarria. Getariak 23 punturekin 4. nola dagoen. Getaria oso ondo eta piztualdi handia baita ere kabo. Bueno, zerrenda ez dugu ikusi oraindik, baina argi dago hor dugula. Una Seizagirre, lidertzan 28 punturekin. Bueno, eta bestetik Zumaian jokoan ligakoa eta Lapurdi garaipena, gero Arkote, San Juan eta San Pedro. Hori ere mamitsua izango da. Begira, Una Seizagirreren posa, bere elastikoa astinduz. Une batean triste antzean iruditu zaiteta. Kaixa banken elastikoa. Estropada gora beratxua izan dutelako behar bada, ez? Aurrera, erit! Lankideok komentatzen, minutu gutxi barru Borja Gomez izango dugula gurekin. Ederki. Bandera jasoko dute orain gaurko honetan erakustaldia eman duten Bermeotarrek, Una Seizagirre irten da agintarien ontzitik eta goazen ba, dida batean gure ontzira aurrera Eritz Hernández. Bai, Borja Gomez dugu gurekin, liderra. Bueno, Borja, me dices, qué locura. ¿Cómo ha sido este día locura? Bueno, pues la verdad es que hemos hecho una buena salida, el primer largo, Bermeo nos ha empezado a meter la prueba en el segundo largo. Veníamos empopando todo, pero se nos iban. Tampoco las referencias del campo engañan muchísimo, entonces bueno,
hemos intentado ser lo más rápido posible. Cuando hemos entrado en meta no sabíamos tiempos de nada, nos han dicho que si décimos, ahora nos dicen que quintos, seguimos líderes. Bueno, disfrutar el momento, que nos lo estamos ganando a pulso y a seguir para la semana que viene con ganas, humildad y ganas, porque la verdad es que se nos está dando de cara. Es una semana más de líderes y a aprovecharlo y a disfrutarlo. Sí, la verdad es que sí, porque no contábamos con ellos, los demás tampoco contaban quizá con nosotros, estamos disfrutando y a seguir para adelante sin complejos. Vale, eskerrik asko. Hortxe da, Gorka Aranberri, segun ederra. Posik dira. Orioko neskenik gure esan dakoak, zer den irabazteak. Bai. Lehen urtean ere kostazitzaion, pixka bat arrankatzea. Egungo bi txapeldunek irabazi dute, gaur hemen Zierbenan, bai Oriok eta baita Bermeok. Gauza bat irabaztea da, eta beste gauza bat horrelako errentarekin nagusitzea. Alegia, gaur Urdaibaik Hondarribiari 18. 10 bigarren luzean, 7 terdi, laugarrenan, alegia, dena barrurantzatera. Halaxe da. Hor da! Ondoko kaletik. Petronor bandera. Bermeo tarrentza. Palmaresean, lau zituzten gaurkoarekin 5. San Pedro Goian da 9rekin. Oriok ere 5 ditu. Orain ontzirak etxiko da. Eta arraunak altxatu. Nerarekin. Bien bitartean esan dugu Lapurdik irabazi duela Zumaian eta Liga bero-bero dugu, San Pedro 63 punturekin, Lapurdik ere bai, San Juanek 60, gero Arkote 57rekin. Ea ba. Arraunak atera. ¿Listos? Arraunak gora. Que parezca un equipo, ¡Listos! ¡Gora, Rauna Butide! Zorionak! Bermeo tarrei. Bermeo Urdaibai nagusi. Txalizek lehenbizikoa, zeran Urdaibairekin. Eta gogora dezagun ba. Liga bero-bero dugula. Zierbenak 31, Hondarribiak 31, Urdaibaik 30, Getariak 23 gero. Bueno, lankideok, nahi baduzue patroien zelkapena aztertuko dugu, hementxe da, Jakobo Gaiorentzat gaur 12, Garmak 11, Munarrizek 10, gero Izagirrek 9, Aranberrik 8, eta zelkapen nagusian, ikusi duzue, saria jaso du berak, Unas Izagirre da CaixaBanken elastikoarekin 28 puntu, Gorka Aranberrik 28, Amunarrizek 24, gero Etxegoien 20 punturekin. Patroi honenari eskainitako sariari begira, gaur patrontzan ikusi ditugu erakustaldi politak baita ere, Ibon? Bai, batez ere hor atzeko txopan, Urdaibeko atzeko txopan ikusten dugun gizon horrena, begira Borja Gomezek zer esan duen. Gu ondo gentozen, dena hartu dugu, eta hala ere, aurretik zituen biak, eskerrak, Urdaibaik eta Hondarribiak martxa, eta gero beste esan duena, hemen, zenbat eta zenbat engainatzen duen estropada ere munetan erreferentzia. Halaxe da. Egingo dute jaldia berriro ere, hau nire ustez saiatu beharko lukete zuzentzen. Ez da gaur egun TKek duen arazorik handiena, ez da gutxia horik ere, hau baina arazo handiagoak baditu, baina nik eskatzen hasita eskatuko nuke, hemen laukizuzen bat egin, Mikel, eta horrelako lantzalekuan traineru bakoitzak nahi duen kaletik sartzeko aukera izatea. Iruditzen zait, oraindik ere ikusgarria izango litzateke. Oso no, bagur esateko garaia dugu, dida batean, gaur estropada bikainak ikusi ditugu, alde batetikan dotore Oriotarrak, eta emakumeen lehian nagusitu dira, txapeldunak